Zirrara metodologia, diru laguntza publikoen inpaktu soziala neurtzeko metodologia da. Edo beste modu batera esan da, instituzio publikoek diruz laguntzen dituzten programa eta egitasmoak gizartean sortzen duten aldaketa neurtzeko metodologia. Zirrara egitasmoaren bitartez, udalek lortzen dute, batetik, diru laguntzen bidez egiten dituzten inbertsioak eta diru banaketa horrek gizartean duen eragina neurtzea eta ezagutzea. Azken finean, proiektu eta egitasmo horiek irizpide jakin batzuk bete behar dituzte, eta irizpide horiek oso lerratuta daude udalak berak daukan bizioarekin eta estrategiarekin, hala nola proiektu inklusiboak izatea, proiektuak berdinzaleak izatea, euskara sustatzea. Beraz, proiektu horiek, irizpide horiek bete behar dituzte, baina zailtasuna dago horien jarraipena egiterakoan. Orduan, zirrarak horretan laguntzen du. Irizpide horiek nola gauzatu diren, zenbatean gauzatu diren, eta gizartean sortu duten aldaketa hori ezagutzen eta neurtzen laguntzen digu. Bestetik, laguntzen digu egindako inbertsioak ahalik eta eraginkorrenak eta koherentenak izaten. Eraginkorrenak zergatik laguntzen digulako nolabait baliabideak modu optimoan erabiltzen ari direla ondorioztatzen. Eraginkorrak zergatik laguntzen digulako ondorioztatzen nolabait garatzen ari diren proiektuak udaleko estrategiarekin bat datozela. Eta azkenik, lortzen dena ere zirrararen bitartez da, nolabait udalak gobernantza ereduen inguruko hausnarketa bat egitea eta eredu horietan sakontzea. Nolabait, administrazioa eta erakunde onuradunak edo elkarteak, diru laguntza horiek jasotzen dituzten eragileak nolabait jartzen dituelako eragiten dituzten eraldaketa sozialei begira. Orduan, zer esan nahi dugu diru laguntza publikoen inpaktu soziala neurtzen ari garela esaten dugunean. Oinarrian 3 galderari erantzutera dator zirrara. Eta 3 galdera horiek nolabait prozesuaren urrats nagusiak definitzen dituzte. Lehenengo galdera da, nola sortzen da aldaketa. Aldaketa eragiteko, lehenbizi, aldaketa hori non eman nahi dugun eta zertan eman nahi dugun finkatu behar da. Orduan, lehenbiziko urratsa izaten da, udalaren estrategia zehaztea. Udalak berak galdera hauei erantzuta, zer finantzatuko du eta zertarako finantzatuko du. Eta horrekin, errealitatean edo norbere herrian, zer nolako aldaketak eragin nahi ditut epe motzean, ertainean eta baita luzean ere. Horren inguruko gogoeta sustatzen da lehenbizi. Bigarren galdera izango litzateke nola neurtzen da aldaketa. Nola neurtzen da aldaketa, horretarako jarri ditugun edo eremu horietan eragin nahi ditugun aldaketak neurtzeko adierazlea formulatu behar ditugu. Adierazlea formulatzen ditugu, neurtzen ditugu, egiaztatzen ditugu. Horrek nolabait ematen diguna da udala berak markatutako norabide horretan nola dijoan, ondorioztatzen laguntzen digu. Eta baita, nolabait, diru laguntza lerro horretan hobekuntza arloak identifikatzen laguntzen digu. Eta 3. galdera eta azken galdera izango litzateke nola hedatzen da aldaketa. Diru laguntzen justifikazio askotan tramite burokratiko hutsean geratzen da, eta horretan gera ez dadin, zirrarak eragiten duena da nolabait erakunde onuradun horiek lan egiteko modu hauetara ekartzea. Hau da, beraiek eragiten dituzten aldaketa horietaz jabetzea, eta nolabait aldaketa horiek emateko tresnak eta baliabideak ematean datza urratz hau. Honekin nolabait finean zirrarak eragiten duena da, ondorio nagusia litzateke, administrazioaren logika eta komunitatearen logikak esku hartuta, nolabait herri bizigarriagoak, kohesionatuagoak, berdinzaleagoak, inklusiboagoak egiteko urratzean laguntzen du.